Batez harro sentitzen naiz, Forjasko lortu gendun esparru desberdinetako jentea, metalekoak, kotxeetakoak, muebleroak, kimikasen geudengu, eta aldikara horretan sistemak banandute zitun bakotxa urtean zehar besteekin ez alkartzeko, huelgat denak ez egiteko alkarregin, urtean zehar guk martian egin behar gendun konbenioa, baina alkartu ginen besteekin, esaten, las causas son las mismas, juntamos todos, eta hori eta konbenio bakar bat, danontzat, hori zen apuro berezia. Arro segaz, 350 batean lagun ginen kablen horren, nizartu nintzen tokian. Lautik, eskalafon 4, bajuena, lanean ezin zuenak eta komunek garbitzen zeudena ja. Eta 15 mantenimentuko jentea. Eta hor sakabanatuta bakotxak 200 edo 300 peseta, baina bakotxak isiltea zunean. Eta gero jauntxoak ziren jefe de personal. Jentea, hueten zanara, jotzen zuen, da ustezu permiso. Eta arek, 3 aldiz hile barruan berandu heldu ezkero, zigortzeko baimena. Eta jentea horan ez, irten zure makinetara joeten zinen, bestea beste makina, eta horroa egin genduen, esan, a ver, hay gente en huelga en este momento, las necesidades son las mismas, no nos toca a nosotros, pero tenemos que hacer causa común, eta jentea, kristo, obeditu, goxean, eta pabillo berrira. Dardaria, goxean, autobusean goazela esan, vestirnos los butos, pero no vamos a ir a las máquinas, vamos a ir al pabellón, no, juntarnos todos para ver lo que hacemos. Ana alkartu, sortik erdietan, jefe personal, ara etorri, mitin babota, amenazu, dana makinetara, eta guka aurretik esan, no vamos a obedecer nada. Da jentea, kristo, geldi. Eta jentea, bere agintari nagusia, derrepente alkartu gera hemen, eta bustena hankartien hartute bera bakarrik. Eta jentea orduen apur bat, beregan sinesten hasi zen, poterea zuela. Bat egun gero jarraitu gendun, jentearen iritzia, los patrones nos dan trabajo. Gure tailarreko jentea zen, batez be, Extremadurakoak. Eta nekazariak, borrokatan parte sartu, eta gero haurekin berbetan, no, mi hermano el guardia civil, mi hermano el policía, biak ezagutzen ditu. Eta esaten zuten normal, lan irtera bat bezala, baina txarrik ez, represio, hori esaten zutenean, hemen guk ezagutzen zen gendun represioa, eta haurek ez. Egunero asamblea egiten gendun neurrian, eta kalero irten gendunien eta polizia jo, haurek orduen, dios, zer da hau? Nire naia lanan bile eta hemen zigorka, orduen, asambladak izaten ziren guretzat eskola apurat ezitzaile ez. Eta gero, pauso laburrean, lau bat egun fabriketan, danok pauta berdina jarraitzen zuten enpresariak. Lau egun enpresa barruan, itxita, lanik gabe. Gauri tokian, atea zabaltzu, barruan, abukatu zanean, batzuk Elizako okupatu zituzten. Eta guk orduan, atea gitzik, hau la puñeta, ze Eliza, begiratu, judimendira jungo era, eta Eliza okupatu. Apaiza ikusi atea zabalida, sartu genno, apaiza sarre, eso no se puede, no vamos a salir, nos quedamos aquí. Eta hor jarraitu gendun.